nekazaritzan, ondo prestatutako eta trebatutako gazteak behar ditugu, eta horiek sartzea da landa garapen politikaren beste ardatza bat. Belaunaldien erreleboa bultzatu nahi dugu baita sektore honetan. Kasu honetan, 2017. Urtearekin alderatuta, 30.000 eurotan handitu ditugu aurreikusitako diru laguntzak, eta guztira 840.000 euro izango dira. Diru laguntza hauei esker, aurten 20 gaztek hasi dute bere bidea sektorean, enpresa berriak sortuz edo martxan zeudenak beraien gain hartuz.